Donostiako Alde Zaharrean bada saltoki bat baino gehiago opil edo pastel goxoak erosteko aukera ematen duena eta jarraian hitz egingo dugun ekimenak hoiek mantentzea nahi du besteak beste. Donostiako Alde Zaharreko merkatari elkarteak saltoki txikiek egiten duten lana nabarmendu nahi du eta lan hori ikusarazteko bideoklip bat kaleratu berri dute. Zaharrean merkatari elkartetik adierazi dutenez diskurtso negatiboak alde batera utzi eta bizilagun merkatari eta elkarteek sostengatzen duten Alde Zaharra aldarrikatu nahi du bideoklip honek. Eta Arantxeazu Donostiarra zara. Sortzez, bai, ezta? Ohiturarik baduzu Donostiako Alde Zaharrera joateko, erosketak egitera, edo bazen nuen? Ez, noizean behin joten naiz, eta badira oraindikan Donostiko han bakarrik dauden dendak edo nik ezautzen ditudenak, baina denda arruntak ez turistentzat lanparak konpontzeko edo oinetakoak tindatzeko, antxe daude dendak. Baina ezagutzen ditut Donostiar batzuk, desente esango nuke, batez ere adin batekoak, Alde Zaharrari uko egiten diotenak. Turismo gehiagizkoa dela, gero beraiek egiten dute turismoa, eta han ez dira turistak, han zilegi da, baina beraien etxean. Aipatu dugun ekimenaren berri emateko 3 pertsona gonbidatu ditugu gaurko saiora. Biba Oiane Oronoz, Nerea Aiestaran eta Itziber Garmendia. Arratsaldeon irukote, ongi etorri, Arratsaldeon. Zemuz? Ongi, saltoka sartu zarete. Bai, pozik. Pozik eta kantari gainera. Alde Zaharrean pozik kantari eta gogoarekin, Bai, ez? jauna, bai. Bideoklipa egin duzu, ezta? Nondik nora sortu da ideia? Hemen errudun handienetako. Bueno, azkenean elkarte bat gara, merkatari elkartea, eta urtero dinamizazio egin behar dugu, eta dinamizazio horretan zerrendatzen dira gauza desberdinak, eta zerrenda horretan abesti bat egotea, ondo, ideia ona iruditu zitzaigun, eta azkenean hontan bukatu du. Eta zen mezu transmititu nahi izan duzu abesti honekin, bideoklip honekin? Pixka bat, askotan, igual leheno pixka eta ipatu zuek, konnotazio txarrak edo parte ilun bat jartzen da Alde Zaharrekoa, baina hori baino askoz gehiago dela iruditzen zitzaigun, eta balioan jarri nahi genuen zer dan Alde Zaharra, ze bizi dagoen, auzo bizitza potente bat daolako, oso alaia, oso koloretsua, askotan ikusgarria ez dana, eta gero ere, komertzio aldetikan ere bai, daukagun merkataritza ere bai, ikusgarri nahi genuen jarri. Aitziber eta protagonistetako bat bideoklipean zu? Haietako bat, bai. Hori da, nor gehiago zaudete? Ramon Agirre dago, jende pila bat dago, horixe ikastolako aur pila bat daude baita ere, musikariak, danak ez ditut esango seguro bat ematazten dutela eta gaizki geldituko naiz, baina musikari oso potenteak eta abesti oso polit bat osatzeko bidea eman digutenak azkenean. Zu Alde Zaharrean bizi izan dagoa zara, okerazpa gaude Itziber, zergatik animatu zara parte hartzera hemen? Alde Zaharrean etzat oso garrantzitsua izan dalako beti da nik zaldi bitik alde egin nuen 2008an eta Donostira jo nintzen bizitzera, Alde Zaharrera. Eta Alde Zaharrak hartu ninduen bizilagun bat gehiago bezala eta herri txiki batetik ateatzen den batentzat oso garrantzitsua da auzo izaera duen leku batera iristea eta hain babestua sentitzea. Bideoklipa ikusiko dugu eta gero jarraituko dugu hizketan. Hementxe, gozatu. Kafe usaina, goiz, esnatu da auzoa kostara baina. Bintxantxillo da txirristaka, gure kaletan gabiltza. Benito jantzi, benira ezantzi, dena da auzo bizitza. Arresi baten Aztarnak dira, doan nora begira.
Bai, biztan da, ez da, Alde Zaharraren erakusleio eder bat dela bideoklipa hau, Nerea ikusi dugu Aitziber, Ramon abesten, jende gehiago ere, bai, ez da, jende gehiago ere hartu du parte? Musika Xabi Zabalak konposatu du, eta letra Andoni Egainak egin du. Gero musikoak daude Dave Gorospe, bateria, basua Ritxi Salaberria, Joseba Tapia trikitixarekin, eta gitarrak Ruben Caballero. Oiane, zu Alde Zaharreko merkataria zara? Zeintzuk dira zuen arazoak? Bueno, desente dira, baina besteen artean egia da nahiko landak haula irauten, komertzio urteetan mantendu izan diren familiarteko komertzioiek behin zartzarora iritsita galtzen goaz, ez dago jarraipenik, zaila da lokalak ere lortzea edo lortuta ere patzea. Azkenan izten diran asko gero almazen bilakatzeia, orduan guri lekuak entzen digue. Eta gero, beste zailtasun batzuk izateia, batzutan iristeko arazoa Alde Zaharra geroz eta bazterrerago edo geratzen ari da. Eta askotan horrek ere ez dugu mesede egiten. Horri gehituta, merkatalgune handiko apostuak, online salmentak, erronka asko ditugu aurretik, baina bai. Bai, ez da, Oianek esan dituen gauza guztiak entzun da, Nerea, beraz, ze erronka zein dira etorkizunera begirako dauzkazuen erronka horiek? Bueno, merkataritza ez galtzea, ez? Lortzen dugun merkataritza, bertako merkataritza, gertutasuneko merkataritza hori mantentzea. Alde Zaharrean, azkenean dendetan daudenak nagusi guztiak eta jabea dira, gertutasuna adierazten dute, eta beraien negozioak aurrera ondo eraman dituzte, orduan. Hori ez galtzea, ez? Eta auzoan jarraitzea gauza guztiak izaten. Denda askotako, mota askotako dendak, ez? Piskat hori mantentzea. Aitziberzuk nolako Alde Zaharra nahiko zenuke? Nik nahi nuke Alde Zahar bat komertzio txiki asko dituena, komertzio txikiak bertakoak direnak eta bertako produktua babestuko dutenak. Nahi nuke Alde Zahar bat, ni Alde Zaharretik jun barri izan nintzen, bloke guztia desalojatu zutelako eta hotel zoragarri bat egin zutelakoan turistentzat. Alde Zahar hori ez dut nahi, baina oraindik badago beste Alde Zahar bat eta badago beste aurpegi bat, eta sinisten dut gaina aurpegi horri helduz gorputz oso bat sortu daitekela bandik, beraz nik Alde Zahar hori nahi dut. Arantxa, zuk esan duzu, ez da, betiko komertzio edo merkatari horien gana jotzeko ohitura daukazula, hori asko baloratzen duzuzuk? Bai, adibidez, kapeluak erosteko Alde Zaharrera joan behar duzu, ez dago beste inun hainbeste aukera, gauza asko ditu Alde Zaharrak turistentzat ez diranak. Baina agilean bestea jartzen dugu lehen planoan edo guk egiten dugunean turismoa zilegi da, baina besteak gure gana datozenean orduan ez dakiz zer. Baina bai denda txiki asko daude Alde Zaharrean. Ez gaude turismoan kontra, gauza da turismoa pixka dosifikatu egin behar dela. Osea, azkenean turistifikazio hori, hainbeste jende egoteak azkenean hemengoa bota egiten du, edo beste auzotako jendea, edo probintziako jendea ez da gerturatzen. Baina, ez da guk turismoa ez dugula nahi. Turismoa da pixka kudeaketa egotea, turismo horretan. Pixka bat kontrolatzea. Azkenean taldeak egiten dituzte. Azpimarratu, egiten dezuten bezala, Alde Zaharra ez dala hori bakarrik. Beste gauza asko ere badala. Beste Alde Zahar guztia bezala, baina Donostikoa bereziki. Oiane, beraz, ez mezu zabalduko diegu Donostiako Alde Zaharrera hurbiltzen diren lagunei? Gu esku zabalik hartuko ditugula, pozpozio gaudela, arreta hori eskaintzez, hortako egiten dugula lan. Bertako merkataritza, bertakoak guk ulertzen dugu, olako gune batean ez dirala bakarra auzotarrak, hori baino gehiago hartu behar deula, eta nerak esan duen bezala, probintziko jendea eta hori askotan ja galtzen ari geha, iristeko arazoengatik, o masifikazioagatik, o dena delakoagatik, eta hori berreskuratu nahi deula, gu hor jarraitzen deulako eta hor jarraitu nahi deulako, egoten. Aitziber esan duzu Alde Zaharra utzi behar izan zenuela, baina alduzunetan bueltatzen zara, ezta? Bai. Gustora edo ondo hartzen zaitu Alde Zaharrak eta zure gustora joaten zara. Bai, eta gira da gomandikan gertu bizi naizela, baina, ez da erresa Donostin. Ondo eta danatatik gertu bizitzea, baina Alde Zaharrak beti hartzen hau ondo eta
eta egia esan txarma berezi badauka. Osea, Aldezarra ezautu du neozeinek badaki ze txarma dauken Aldezar horrek, eta horregatik gustora kontatzen naiz. Antzokizarra ere hor dago, ez da leku berezi bat, ez? Nola ez, Antzokizarra, zenbat amets egin duten handik pasatzen nintzen bakoitzan, eta oraindik hortan jarraitzen dugu. Beraz, bizirik mantendu ezagun dena. Nerea zurea izango da azken hitza, Zaharrean Merkatari Elkarteko koordinatzailea. Zara? Bai. Zer diozu amaitzeko? Bideoklipa danak ikusteko, zabaltzeko, gure apostua dela eta Aldezarrean egindako produktu bat Aldezarreako. Hori, eta bueno, ez nahi degula jendeak erabiltzea. Ez degula guretzako egin. Produktua da guk Aldezarrari eskaintzen diogun oparia. Osea, nahi dugu zabaltzea eta jendeak erabiltzea bere jaietan edo nahi duen lekutan, edo dendan jartzea musikan, edo baina... Festatan, txozuetan daula jarri, hori, txarangakin, eta hemen hori. ideak emango itxe. Bai, hoxe. Hoi da. Ederki, Zaharrean Elkartetik eskerrik asko Hirukote, eskerrik asko Nerea Oiane Aitziber, eta Zuei. bideoklipak bere bidea egin dezala, eta denon artean gauzak pixka bat aldatzea lortzen dugun. Zahar hori Eskerrik asko. berritzen dugun Bai. denon artean. Mila esker. Eskerrik asko etortzeagatik, ez? Aio, gerarte. Eskerrik asko. Hurrengo arte.